esperientzia, esperientzia bat polite, luzie, sakona, gogorra bai batzutan, baina batez be asko ikesi duana eta eskerronekue, batez be jentien joduazen ate guztizek zabalitopo duazelako, eta ziren erreparon bat egon bada ez niganako, edo gehiago zan personala, edo garaire begire, jentie erreparueko kesan bai golbera agertziaz, eta baina, bueno, segiduen zabaldu di horrekatio parez pare, eta oso ondo hartu nago jentiek, eta orduan izen da lan bat gogorra, denpori erundu belako, da banan omialako jentiaz, baina oso eskerroneko, maizeran, urten dauenaz behintzete hori ikusite oso eskerroneko. Nik uste dut hori garaiz hori bizi izamen jentiek, denpora desente pasau da, eta gauza asko pasau diez, eta begitzen du espiritu kritiko bat az garai horretara, segura asko lekuko edauzelako ondino, eta zu esalako izen bez, ez da izelan esan, Parisko iruro eta sortzize esan izen, ez da? Baina eraberien jentiek gertutasuna ondizaz berbetan deu paseusan horrekiko, kariño ondizaz jente askok, min apurren bataz bebai baten batzuk, nostalgia bat dau, baina ez da ara bueltegu gureko neuke, ez da, gauz asko paseuzielako, ondo paseusalako, txarto paseusalako, eta eraberien izen zalako esplosio baten garaiz ez, orduen, jentiek, ez da izan zen, barrutik berbain deu orokorrien eta hori eskertzeko, ez kamara baten aurrien hori ez da erreza. Agertzen die, gutxi gora bera, uste dila 14 gai, batez be kultur mundukuek, garaiaretan egon ziren aldizkarizek, Ibai Zabal eta Mikeldi, literatura aldizkarizek Txistuitan Bolin, Gazte Asambladan inguruen egon zan movimentue, Herria Auzo Elkartien, Geroa, musika taldiek, Zinien bakedano egindako lehengo pausue, Bertso Eskolie, saiatu nazolako danen bildumatxu bat eiken, eta seguru nau, eta badakit jakin ezarren inoak ezan ezarren bat, baino jo kanpon geratuko ziela, baina, hau da nik egin duan aukeraketik dakianetik eta alizen duanetik. Honen aurkezpen izango da bat gehiago ez da, zila arrastiek nik badekote gogo hitzela ikusteko jentia zelan hartzen dauen, baina ikusten dut saku horren barruen, ze azken baten beste hainbat ekintzatan be, durenko jente mordo bate parte hartu bidau, eta niretzako dokumental honetan be bai, ez da, nik eta bideografiken artien egin du, baina beste horro eta beratzi hogeta marlagun dauza elkarrizketatuen artien, eta dudari parte die, eta elkarrizketatu izen ez dien, eta materizela emoten lagunduztien beste hainbat be bai, ez, orduen. Dego ditzelesko jakin mine, zelan hartzen da bien, niretzako importanti da eurek konforme geratzie, eta beste alde batetik, ja, ein orduko ben horri baten posik nau, dokumentalak eta aste honek dan honek badekolako apur bat garaiaretako espiritutik ez mitifikeu barik, baina borondatezko lan handize, espontaneidadie eta gogue beste dozeren gainetik, ez da, eta justu igual bizikarenien garai baten beste balore batzu dinien nagusi ez, dirue, bako txantza denporie eta horredanak ez. Orduan alde horret nila posina hoi jakin mi itzelaz.